Bueno, kaixo, ongi etorriek XSLT ikastaro honetara. Egingo duguna da, W3 Schools plataforma erabili izan dugu beste lenguaia batzuk ikasteko, HTML, XML, hoi guztia aurreko ebaluazioetan landu dugu. Eta gainera da, orain pixka bat hori guztia batzeko aukera hon bat, ikasita XSLT transformazioiek nolakoak dian. Vale? Hasiko gara hasiratikan, daukagu tutoriala XSLT-koa eta sarrera bat egingo dugu. Bai? Jakin dezagun lehenbizi, XSL dela lenguaia bat egiten dino dela formatua eman XML fitxategiei. Vale? XML kodea formatu emateko balio dun lenguaia bada. Eta transformazioi XSLT deritza. Vale? Orduan hemen daukagu, hasierako adibide bat, try yourself daukazue botoia ikastaroan, ikusi dezakezue, hori gogoratzen duen bazate gelan ere ikusi dugu. Eta try yourself honekin ikusten duguna da, kodea daukagula hemen datu base ere batekoa, eta bestetik daukagula XSLT kodigoa. Bueno, egiten duguna da, katalogo bateko CD-ak baldin baditugu, katalogoa da erroa, eta katalogaten barruan dauzkaguna da CD ezberdinak, eta CD-en barruan daukagun informazioa da CD horren inguruko xetasunak. Diala titulua CD horrena, dala zeinena dan, nongoa dan, zeinan disketxia, eta dana dalakoak. Bartzen dugu informazio hori guztia, eta eraldatu egiten dugu, hartzen dugu nahi deguna bertatikan, eta transformatu egiten dugu guztia lortzeko hemen azpian agertzen den taula hau. Jartzen dugu My City Collection, Title, Artist, eta gero informazio guztia. Eta informazio guztia elikatzen da hemengo XML kodigo honetatikan. Ordun, hori da pixka bat ikasiko duguna nola egin. Eta baita ere, nahiko nukena da ikustea, hemen daukandik txuleta bat, hori pixka bat esplikatzeko, ze ez du hemen adirazten, baina bai beste bideo baten jarri dizueguna lotura interesgarri gisa. Transformazio honetan, XSLT-ek egin ditzazke gauza ezberdinak. Transformatu dezake XML kodigo hau hemen azpiko web orrialde batian, HTML edo HTML orrialde batian, baina baita ere beste zerbaitetan. Orduan, hemen ikusiko duguna da, jartzen balin badiogula, edo espezifikatzen balin badegula, XSL output. Output da kanpora, output da bukaeran, zein den irtera, hori da. Irtera zein den, zer dan lortuko deguna aplikatu ondoren hemengo formula. Esaten balin badegu method, hemen daukagula jartzen dugu HTML, eta gero itxiko dugu horrela. Ikusiko dugu ez dela zer aldatuko, bai? Gorretzen dugu, hemen esaten dioguna da, kanporan, ateako zaiguna ondoren izango da HTML kodigoko zerbait. Berak automatikoki hori detektatu du, baina hoen egiten duguna da, zehaztu espezifikoki hori izango dela kodigoa, bai? Baina jartzen balin badugu, web orrialde bat edo HTML orrialde bat agertu berrian, agertuko dela testua, adibidez horrela jarrita, gorretzen balin badugu hemen azpian, lortzen duguna da, dagon informazio guztia, CD, Title, Artist, jarri ditugun elementu guztiak formaturik gabe agertzea. Zergatikan, hemengo HB, H1, edo dana dalako, eta table, eta horrelako etiketak ez dituelako ulertzen. Etiketa horiek dagozkio HTML lenguaiari. Eta espalin badiogu esaten badiogu bintzat, hori ez dara HTML, dara testua bakarrikan, testu lau bezala agertzen da informazio guztia. Beraz, hori hasteko. Eta azkenean egiten duguna da, pixkanaka hartu informazioa, zenbait gauza guk idatzi, jarriko ez berriro lehen ozean bezala, eta juten gea begiratzen, guk idazten dugu, My City Collection, eta gero juten gea tabla bat osatzen dugu, eta tabla horretan, formatu aldatzen dugu, idazten dugu Title eta Artist, eta gero ikusten da hemen dagoela
for bat hartzen dituna katalogoko CD-ak, eta katalogo horietako CD-en title eta artist elementuak kargatzen ditula. Ordun, ez dugu gehiago zehaztuko, hau guztia jungo gea ikusten pixkanaka nola egiten den, eta hau lortu alizateko dauzkagun metodo ezberdinak, eta bakarrik nahiko nukena da gogoratzea, lehenbiziko sarrera honekin, hori, XSLT egiten dula transformatu XML kodigoa, baino ez bakarrikan HTML fitxategitan. Beste zerbaitetan ere bihur dezakela. Hala ere guk ebaluazio honetan batez ere erabiliko dugu web orrialdeak edo HTML orrialdeak sortzeko. Beraz, honekin uzten zaituztet eta hurrengo baten sakonduko dugu gehiago. Gero arte!